Gabriel naiz, Brasiletik etorri naiz 7 urtetik, urteen dituenean. Ondo moldatu zineten etortzean? Hasieran kostatu zitzaidan, baina hizkuntzaz nekielako, baina gero oso ondo moldatu nintzen lagunak egin dituenean, eta hori. Zerbait aldatu da zure bizimodua? Ez, Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? bai. Aldiguzu esan zerbait. Esan baino, ulertzen dut, baina esan kostatzen zaidan. Bale, lasai. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Bale, Ni eskerrik asko. Bianca Jaldin naiz eta Argentinan jaio nintzen eta 8 hilabetekin etorri nintzen Arrigorriagara bizitzen. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, nik ez naiz gogoratzen baina bai. Zerbait aldatu da zure bizimodua? Lagunak egin dituen eta oso ondo. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Honakoa bezalakoa da, baina azentu pizkatxe batekin. Hitzen bat gogoratzen alduzu? Berdina da. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Nahiago dut hemen egotea, hemen lagun asko egin ditudalako eta hor ez. Abestiren bat kantatuko zeniguke zure hizkuntzan? Asko naiz, Rumaniatik nator eta 2 urtekin etorri nintzen. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, ondo moldatu nintzen. Zerbait aldatu da zure bizimoduan? Ez asko. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Bai, Aldiguzu zaritzen bat? ez. Zergatik? Ez dut nahi. Bale. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Hemen, Abestiren bat kantatuko zeniguke zure hizkuntzan? ez. Eskerrik asko. ditzen naiz, 12 urte ditut eta Nikaraguakoa naiz eta 4 urtekin etorri nintzen. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, Zerbait aldatu da zure bizimoduan? ez. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Bai, Hitzen bat gogoratzen alduzu? bai, Aldiguzu esan? ez. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Hemen. Bale, eskerrik asko. Kaixo, nik Ahmed naiz eta Saharatik etorri nintzen 4 urterekin. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, oso ondo. Zerbait aldatu da zure bizimodua? Bai, ze familia batzuk Saharan daude, eta nik hemen nau. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Bai, hitz egin dut etxean, txereten dut. Hitzen bat gogoratzen alduzu? Bai, asko. Aldiguzu esan? Bai, أنا أحمد وأثناء سارة عام عندي. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Berdin, zai. Bale, Kaixo, eskerrik nik asko. Kornel naiz, etorri nintzen Erumaniatik 11 urterekin eta Ondo moldatu zineten hona etortzean? bai, Zerbait aldatu da? ez, Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? bai, Aldiguzu esan hitzen bat? bai. Bună ziua, sunt Cornel și am venit de România. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Berdin zai. Ni jo naiz, Angolatik etorri nintzen 8 urterekin. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, Zerbait aldatu da zure bizimodua? bai, asko. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Bai, portugesa da. Esan hitzen bat, mesedez. Adibidez, Ez dakit. Zu nahi duzuna. nauzei. Vale. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Uste dut hemen. Bale, eskerrik asko. naiz eta Venezuelatik etorri nintzen 6 hilabetekin. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, Zerbait aldatu da zure bizimodua? ez. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Ez, Hitzen bat gogoratzen alduzu? ez. Nahiago duzu hemen edo han egotea? Hemen. Bale, eskerrik asko. Ni miren fiziko naiz, Txinatik etorri nintzen urte batekin. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai, Zerbait aldatu da zure bizimodua? ez, Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? ez, Nahiago duzu hemen edo han egotea? hemen. Bale, eskerrik asko. Enpatina naiz. Eta Venezuelatik etorri nintzen 6 urterekin. Ondo moldatu zineten hona etortzean? Bai,
Zerbait aldatu da zure bizimodua? Ez. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Ez. Nahiago duzu hemen edoan egotea? Ez dakit. Vale, eskerrik asko. Real, vengo a Costa Rica y vine con 6 años. Ondo moldatu zineten etortzean? Bai. Zerbait aldatu da zure bizimodua? Ez. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Bai. Hitzen bat gogoratzen alduzu? Bai. Aldiguzu esan? Hola. Vale. Nahiago duzu hemen edoan egotea? Hemen. Vale, eskerrik asko. Rumaniatik etorri nintzen 8 urterik. Ondo moldatu zineten etortzean? Bai. Zerbait aldatu da zure bizimodua? Bai. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Oso ondo. Hitzen bat gogoratzen alduzu? Bai. Esan aldiguzu? Veniti Romania. Nahiago duzu hemen edoan egotea? Hemen. Vale, eskerrik asko. Nintzen 9 hilabetekin ona, eta, bueno, eta 15 urte dauka. Ondo moldatu zineten etortzean? Txikia nintzen, orduan, ez naiz gogoratzen ia ondo. Zure herrialdeko hizkuntzaz gogoratzen al zara? Ez. Zer nahiago duzu hemen edoan egotea? Uste dut hemen egotean baino. Vale, eskerrik asko. Mi nombre es José Manuel Ali Muhammad, que tengo 15 años y vine cuando tenía 13 años. ¿Os arreglasteis bien al venir aquí? ¿Te acuerdas del idioma de tu país? Sí. ¿Y nos podrías decir algo? No sé, lo que quieras. Pregúntame algo, puedo decir mi idioma. No sé, lo que tú quieras. Di. Bueno, da igual. ¿Quieres estar? ¿Prefieres estar aquí o allí? Igual, lo Vale, gracias. Kaixo, ni naiz Reda, 12 urte ditut, Marokosek etorri naiz, 7 urterekin, Ondo moldatu zineten etortzean? bai, Zerbait aldatu da zure bizimodua? pizka bat, Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? gutxi, Aldiguzu esan zerbait? ez, Nahiago duzu hemen edoan egotea? berdin zait. Vale, eskerrik asko. Txinakoa naiz eta Arrigorriaga institutuan ikasten dut. Ondo moldatu zineten etortzean? Bai, Zerbait aldatu da zure bizimodua? bai asko, aldaketa asko egon dira. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Pizka bat bakarrik, Aldiguzu esan zerbait? ni hau zerui. Nahiago duzu hemen edoan egotea? Hemen, Vale, eskerrik asko. Naiz eta 4 urterekin etorri nintzen Argentinatik. Ondo moldatu zineten etortzean? Bai, Zerbait aldatu da zure bizimodua? bai, gauza askotan, adibidez lagunak eta egun guztiak. Gogoratzen zara zure herrialdeko hizkuntzaz? Gutxo gara berdin edo. Nahiago duzu hemen edoan egotea? Vale, eskerrik asko. Bulgariatik etorri nintzen 9 urtekin. Ondo moldatu zineten etortzean? Bai. Zerbait aldatu da zure bizimodua? Ez asko. Gogoratzen zara zure hizkuntzaz? Oso gutxi. Aldiguzu esan zerbait? Vale. Ez da bai. Nahiago duzu hemen edoan egotea? Biak gustatzen zaizkit. Vale, eskerrik asko.